Bideo honetan, nola egin zaitezken lorazaina erakutsiko dizuegu. Loraldia festivalaren zalea zara edo honi buruz gehiago jakin nahi duzu? Oso erraza. Egin behar duzun bakarra, loraldia publikoki laguntzea da. Ikuskizunetan parte hartu, egitaraua partekatu, sare sozialetan edatu, nahi izan ezkero iritziak eman, eta nola bilakatu zaitezke lorazain? Edozein unetan, eta gainera doakoa da. Hementxe, aurkezpen pantailan, behekaldean edota goiko aukeretan lorazaina jartzen duen botoia sakatu. Hemen guztia azaltzen dizuegu. Orriaren behekaldean izan zaitez lorazaina botoia sakatu ezazu. Ondoren, datu batzuk bete behar dira. Izena, abizenak, nan zenbakia, postakodea, e-maila, eta nahi ezkero mugikorra jarri dezakezu. Horrela, WhatsAppen bidez informazioa jasoko duzu. Bete ostean, bidali botoian klik egin. Segidan, zure e-mailean horrelako korreo berri bat izango duzu, non kode bat atxikitzen dizuten. Kode honekin, loraldiaren ekitaldi guztien berri izango zara. Gainera, zozketetan parte hartuko duzu eta sarrerak merkeago eskuratuko dituzu, baita sariak irabazi ere. Edozein zalantza izan ezkero, idatzi lorazaina@loraldia.eus korreora. Eta anima zaitez festivalaren laguna izatera. Izan zaitez lorazaina!